Ipar Euskal Herrian gero eta aurgeiagok Euskarazko irakaskuntza segitzen dute sailere bidun edo murgiltzean. Irakasle bidun eskasari buru egiteko Eskola Futura proiektua martxan eman du Akitania Nafarroa Euskati Euroeskualdeak, helburua da, iparraldeko zonbait irakasle Euskaraz formatzea egoaldean, eta egualdeko irakasle gai bat zuei, frantsesa irakastea bordele eta pauen ikasten segitzen dute, eta orain bi astez praktikak eginen dituzte hainbat eskoletan. Mandit aukera, Euskara ongi, ongi ma, e, menperatzeko, eta bai, orain badakit e, jesago hitz egiten dutela Euskaraz, eta orain uste dut gaina izela aurreile irakasteko lehen baino gehiago. Simpliki eman dit e, Euskarazko maila, ez, ez, nuen maila eta eta be eman dit irakasle irakasle zaiteko be, behar den maila espero dut eta be hortako horten espero dut gai zaitea ba, konkurtsoak aiteko, baina bestela eskola futuri gabe ez nuen maila izanen hori segur da. Eskola Futura proiektuaren bidez, formakuntza garaian hilabetero seireun euroren laguntza ematen zaie ikasleai euneko irurgoita bortze Europak ordaintzen duen gaineratikoa euroeskualdeak. aldeak. Eskola Futurak ere ireki ate bat, e, ja berez e, iparralde lan egitea ba, aukera duzu, ba, bai, zehaskan egiteko lan, baina ordezkapen moduan, Orduan ematen eh, dutxo aukera, ba, frantzizan formakuntza hon bat jasotzea, eta ba, aztenean, eh, lortu dute horri eskertze bat, frantzizean, pasan urtean, eta aurten ba, egiten izpen eh, formakuntza bat, e, eh, gero posaketak aurrera eramateko. Eskola Futuran parte hartu izan ez bat zenu, zure bidea, erabat desberdina izanen zen? Bai, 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 noski. E, ba, ez dakit norantza joko nuen, baina seguraski frantsesa erdiaztua edo eta bai, asko ikasi dugu eta gero uda pasata gero bezartu gira Paueko intzpen, eta orainari gara lana lan egiten, hori konkurtsoa prestatzeko eta Ba, irakasleak izateko prestatzen. Maten da aukera dukera, iparalenan egiteko eta gainera eskola elebiunetan, azkenan e, nik uste dut e, bai sustatu behar dela eskola publikoa. Zua azkain da, ja, eta azkainan egin duzu ikastaldia? Bai, bai, hor badugu ikastaldi, bi hasteko ikastaldia eta ba, azkainan egin dut, nire egian hor duen konten ba, naiz momentuz. Horain, justo tokatu zaiten daian, e, mugatik gertu, eta bertan maternelen egonen naiz eta immersiboan dana euskaraz. Euskara irakasiko dugu eta aurre eskolan, edo lehen zikloetan eta bigarren eta irugarren zikloetan hori. Aurre eskuntzatik zehen bi mailar arte, Eta bai elibidunezko klaseetan hori guk euskaraz eta normalean e, izango gara bikote e, irakasle frantses batekin. Urduri eta gogotsu ere bai bai, e, eskola frantsesekin lehenengo kontaktua izango da eta eta ba bueno, pixka bat e, ikusti, e, ikusteko e, gogoa daukagoea nola funtzionatzen duten eta e, nola jartzen duten praktikan, ba pon pauen ikusten dugun guzti hori. Eskola futura proiektua edo iparreuskal herrian lan egin eta bizitzeko aukera.